Zenbat modu daude egan egiteko. Egan egiten dute intsektuek, egan egiten zuten pterosauroek, egan egiten dute hegaztiek eta egan egiten dute saguzarrek. Baina badugu gertuago dagoen haide bat, hegaz baino planeatzea lortu duena. Galder naiz, hau ikusgelako gure arbasoak da, eta gaur sailkatzen zailak diren kolugoak ezagutuko ditugu. Gizakiok askotan amestu dugu egan egitearekin, eta teknologiaren bidez nolabait lortu dugula esan daiteke. Baina bere horretan, egan egitea ezinezkoa da guretzat. Gure arbasoek ez baitzuten horretarako beharrik. Badugu, hala ere, gertuko haide bat planeatzea lortu zuena. Maiz lemur hegalari deitzen zaien. Zientzialariek dermoptera deitzen dituzte. Dermo, azala. Tera, hegala. Eta hitzarrunta kolugoa da. Lemur hegalari deitzen bazaiere ez dira lemurrak, baina antza dute eta ez dute egan egiten, baina planeatzen dute. Asiako hego-ekialdean bizi dira, zuhaitzez betetako oihan tropikaletan. Gauez bizi dira eta gutxi dakigu euren bizimoduaren inguruan, egia esan. Kolugoak evoluzioaren zuhaitzean non jarri eztabaida iturri da oraindik. Tupaia deitzen den beste talde txiki batekin jarri ohi dira. Edo biak bereizita, baina gehienetan guregandik gertuago, karraskariengandik baino. Noiz bereizi ziren ere ez dakigu ondo. Dinosauroa desagertu ondoren diote batzuek, baina agian lehenago izan zen. Euren ezaugarri nabarmenena sorbaldatik eskupuntara, eskupuntatik hankapuntara eta hankapuntatik aldakaraino hedatzen diren bi mintzak dira. Bi hanken eta isatsaren artean duten mintzarekin batera. Salto egiterakoan guztiz zabaldu eta zuhaitz batetik bestera planea dezakete. Hegaldia luzeago egiteko atzen artean ere mintz txikiagoak dituzte. Patagio deitzen zaio mintz mota horri eta ez da horrelakorik duen animalia bakarra. Antzeko egiturak dituzte karraskariak diren urtsintxa hegalariek edo martxupialak diren azukrearen petauroek. Planeatzen duten animalia gehiago daude. Adibidez, igel hegalariak, drako sugandiak, arrain hegalariak edo txibia hegalariak. Bai, txibia hegalariak. Eman buelta bat naturaren ideia ero horri. Planeatzea ez da egan egiteko modurik eraginkorrena, baina behin eta berriz evoluzionatu badu hori egiten duten animaliei abantaileren bat ematen dielako izango da. Eta badaude naturan planeatzeko sistema xelebreagoak. Adibidez, armiarma batzuek kometa moduko bat egiten dute euren ariarekin. Eta egan doaz, haizeak nahieran mugituta. Egan egitearen gakoa, hala ere, nahi den lekura joan alizatea da. Gaitasun hori duten animalia guztiek ez dituzte hegoak. Saguzarrek, adibidez, hatz luzeetaraino hedatzen den patagio bat dute. Eta azkar egan egiteko gai dira. Pterosauroak narrastiak ziren eta aurreko laugarren hatz oso luzetik ateratzen zen mintz handia zuten. Ziurrenik belaunalderaino hedatzen zena. Pterosauroak dira inoiz egan egitea lortu duten animaliarik handienak. Hegaztiena egan egitea lortu zuen bi dinosauro taldeetako bat da. Eta pisu gutxiko ezurrekin eta lumekin bereziki garatu dute gaitasun hori. Gehiagotan evoluzionatu aldute egoek, bai noski. Intsektu ia guztia pterigota taldekoak dira. Egan egitea lortu zuten lehen izakiak. Txirigota? Ez, pterigota. Sorgin orratzek eta maiatz euliek hegalak zuzenean mugitzeko muskulak dituzte. Baina bestek, adibidez euliek, erleek, tximeletek edo kakalardoek, toraksean dituzten muskulu horiek. Eta badira ere hegalak galdu dituztenak. Inurriak bezala, soilik ugaltzeko aukera duten kastako inurriek dituzte hegoak. Kreazionistek askotan diote evoluzioa egia izango baliz gizakiek hegoak garatuko genituzkela. Baina errealitatea bestelakoa da. Animalia ugarik garatu dituzte airetik mugitzeko sistemak. Gizakiok ezin ditugu lumak eta hegoak garatu, baina guregandik nahiko gertu zeuden kolugoek lortu zuten zuhaitz batetik bestera planeatzeko sistema eraginkor bat. Eta gaur egun gizakiok kopiatu diegu sistema hori, muturreko kirol batzuetan erabiltzen diren jantziak egiteko. Altuera handietatik salto egin eta parapenteak ireki aurretik planeatzeko jantziek kolugoen antzera funtzionatzen dute. Beti ez zaigu ondo atera. Zuekin Franz Rachel. Hegoak ebaki banizkio, planeatuko luke. Hau gure arbasoak da, eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu, arpidetu, eman like, hurren arte.